Gaur egun ikus-entzunezko komunikazioa ikasten dut komunikazio digitala eta aukeria buruzkoen aurten duala iteko eta horregatik nau Arrasateko Emun enpresan lanian azarotik. Lehenengo astean 12 ordu iten geben, goizez lanera eta arratsaldez klasera faten ginen eta ordutik aurrera lan ezberdinak iteko aukeria mundu estai. Lehenengo momentutik kontuan hartu duztai inbiarrebin lanerako, ez bakarri komunikazio taldetik, baita beste hainbat zerbitzu eta proiektuetan parte hartzeko eta beste hainbat gauzon artean hurrengo urteetarako begira barne komunikazioen eta kanpo komunikazioen zelan ingun zehazketan gabitzoin. Genero berdintasuna zerbitzuak komentadozkoen bideo pilula batzuk itea gura bela eta horren arduria nik hartu dut adibidez. Etorkizuna bera begira nik uste dut kriston aukeria muten duzkoela duala iteko aukera honek, zatik gisa unibertsiatik urten eta igual ez dakizula lan mundura sartzea guruzun edo ez, ikasten jarraiketea guruzun, eta nik uste dut zure buru ezauketako eta zu mundu honetan zeikia guruzun jakiteko biharrezko esperientzia badala. Dualaren berri izan genuenean justu komunikazio lantaldea indartzeko aleginetan ari ginen gure artean eta aukera paregabea iruditu zitzaigun ikasle bat gurera etorri eta lantaldea bera indartzeaz gain, lantaldea ere eguneratuta egoteko aukera ona dela uste dugulako. Azken batean Jonek 2 urte oso emango ditu emunen eta horrek aukera eskainiko digu berari lehenengo eta behin enpresa asko beto ezagutzeko, lana bera ere asko beto ezagutzeko eta guri ere bera ezagutzeko aukera eskainiko digu. Sarri entzuten da enpresek esperientziadun langileak nahi dituztela, baina enpresek esperientziadun langileak nahi badituzte, enpresek ekarpen bat egin beharra ere badaukagu. Dualak uste dut horretarako aukera eskaintzen diola enpresari eta ikasleari berari. Enpresara ekarriko dut unibertsitatearen jakintzak edo ezagutzak eta enpresak itzuliko dio hori praktikatzeko aukera desberdinekin.